Xaloa Telebista, zure eskura. Bueno, egunon Loitzune, Egunon. Loitzune Zuluaga, politika eta gobernua materiako irakaslea, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, soziologia ikasketetan. Gaurkoan 6 ikaslerekin Nafarroako Parlamentuko plenora etorri zarete. Konta iguzu, zein helburu dituzue ekintza honekin? Bueno, urtero ekartzen ditut ikasleak ikasgai honen harira, interesgarria egiten zaigulako teoriatik ateratzea, ez? Eta ikus dezazuen politika aurrez aurre nola funtzionatzen duen, ez? Zer dagoen politika eszenatokiaren atzean. Eta telebistan ikusi ezin daitezkeen gauza hauek, hemen pasillotan eta osoko bilkuran nola konportatzen dien, interesgarria egiten zaie beraiei. Eta aldi berean saiatzen naiz urtero parlamentario batek gurekin egotea eta atzeko kontu horiek konta ahal dizkigulako, ez? Orduan galderak egiten dizkiogu eta testu liburuetan agertzen ez diren hainbat kontuen inguruan aurrez aurre ezagutzea aukera izaten dute ikasleek. Eraten duzu bezala, zuzenean bizitzeko aukera, parlamentu batean egotaren esperientzia hori. Gaurko ekintza honetan, jardunaldi honetan, zer aurre ikusten duzu, zer egin behar duzue? Bueno, lehenengo joango gara osoko bilkura ikustera. Deigarria egiten zaien nola eszenatokian, eztabaidan daudenean modu batez konportatzen diren politikariek agian badirudiela oso haserre daudela, ez? Eta ondoren hori bukatzen denean elkar hitz egiten dutela arazorik gabe, ez? Orduan hor hasten dira konturatzen, agian politika bestelako bideak dituela erabakiak hartzeko, ez? Eta hori ikusiko dugu lehenengo, eta ondoren Javi Arakama, Geroa Baiko parlamentarioarekin egongo gara, eta aukera izango dugu berarekin hitz egiteko eta Nafarroako parlamentuaren egunerokotasunari buruzko galderak egiteko, ez? Hau da, esaten dudan moduan testu liburuetan edota telebistan ezin ikus daitezkeen gauza horiek jakitzeko helburuarekin etorri gara, ez? Batez ere erabaki politikoak hartzeko orduan ikusi ezin diren eszenatoki asko agertzen direlako eta harreman politiko oso desberdinak, zailak direnak ikasgelan esplikatzea. Bale, azaldu berri duzu, pixka bat, zertarako balioko dien ikaslei ekintza honek. Oraingoan galdera orokorrago bat edo handiago batekin joango naiz, soziologiaren ikuspegitik, zein behar antzematen dituzu gaur egun politikaren esparruan? Batez ere ikusten ari gara oso polemikoa izaten ari dela politika orokorrean, hiritarrentzat, eta antzematen ari dugu nolabait aldendu egiten ari direla hiritarra politikarengandik, ez? Kritikotasun maila eta orokorrean deserosotasun maila oso handia dagoela politikarekiko, ez? Orduan, ni beharrezkoa ikusten dut ikuspegi soziologiko batetik politika eren nondik norakoak hobeto ezagutzea, ez? Eta batez ere elkarpen edo gerturapen maila bat egon behar du hiritarren eta politikaren artean. Ez zubilak eraiki behar dira eta kasu honetan bereziki garrantzitsua egiten zait gazteek egin dezatela. Gerkutosazun prozesu hori gazteekiko egitea funtsezkoa iruditzen zait. Ederki Loitzune, espero dezagun egun edo jardunaldi eder bat edukitzea. Eskerrik asko. Mila esker. Eta oraingoan saioa Zubieterekin gaude, Arrotxapeako gaztea, soziologia ikasketetan, Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Kaixo, saioa? Kaixo. Zeintzuk dira, zer da gaurkoan jardunaldi honetan, Nafarroako Parlamentuan egin behar duzuen egunean zehar? Gaur elkartu gara soziologiako ikasleak, politika eta gobernuko ikasgaiekoak, parlamentura joateko, pleno politiko bat, hau da, eztabaida politiko bat ikusteko, eta hori. Bale, eta zertakarako aurreikusten duzu balioko dizula edo dizuela talde bezala ere ekintza honek? Kurtsonetan aurrera eraman dugun teoria hura praktikan jartzeko eta
hori gero politikan, hau da, bizitzan nola ematen den ikustea, ez? Eta, bueno. Bale. Oraingoan galdera konplexu bat egingo dizut, soziologiako lehenengo urteko ikaslea zaren bezala, baina egingo dizut. Soziologien ikuspegitik, zein behar antzematen dituzu gaur egungo politikaren esparruan? Egia da, igual, jendea gaur egun politikaren inguruan daukan kontzientzia eta jakina urria dela eta hori piztu behar dugula gaztea eta ez direnain gazteengan. Azkenean bizitzan dauzkagun gatazka guztiak politikarekin harremana zuzena daukatelako eta horren inguruan jakin-mina piztu behar dugulako, ez? Eta azkeneko galdera gisa, eta soziologia ikasketetan lehenengo urtean zauden bezala ere, zertarako edo zein helburuekin sartu zinen ikasketa hauetan? Helburu oso argi batekin ez nintzen sartu, egia esan da, baina egia da nire bizitzan politikan aritzen naizela eta gizartean dituen gatazka eta esparru ezberdinetan aritzen naizela eta hortaz erabaki nuen soziologian sartzea hauen zergatia eta igual jakin-mina handitzeko eta bai.